Hasteko, eskerrak eman nizkioke UEuri, gonbidapenagatik, hitzaldi emateko gonbidapenagatik, eta eskerrak zuei, hemen zaudetelako. Eta, boixe, nik egingo dizuetan hitzaldi hontan, hitz egingo dizuet komunitate bentikoei buruz, eta horien gainean klimak izan lezakeen eraginari buruz. Lan hau, aurkezpen hau dago oinarrituta, batez ere bi lanetan, 2008 eta 2009 urtetan argitaratuak, Aztiko revista de investigación marina aldizkarian, Aztiko webgunean libre dituzue deskargatzeko eta ikusteko. Horietan oinarrituta dago, baina aldaketatxo batzuk egin ditut. Hemen autor bezala nire izena bakarrita azaltzen den arren, lan horietan beste jende batek ere parte hartu zuen, batzuk nik baino lan gehiago nintzuten gainea, eta orduan horien izenak ere esan beharra ditut, alde batetik Maialen Garmendia, bestalde Laura Pérez, Ángel Borja eta Germán Rodríguez. Eta besterik gabe, hasiko naiz, bai. Hitzaldiaren egitura, hasteko egingo dizuet sarrera txiki bat, klima aldaketari buruz edo. Gero azalduko dizuet zein datu erabili ditugun eta nondik datozen datu horiek, eta gero egin ditugun azterketak, alde batetik itsasertzeko datuekin, eta bestalde estuariotako datuekin. Eta bukatuko dut bizpahiru ondorio laburrekin. Azken urtetan edo azken hamarkadan puri-purian dagoen gaia da aldaketa globalarena. Aldaketa globalaren barruan gai desberdinak sartzen dira, nik 5 taldetan banatu ditut, habitaten suntxiketa, kutsadura, espezie inbaditzaileak, gehiegizko ustiapena eta klima aldaketa. Hitzaldi honetan, klima aldaketan sartuko naiz. Klima aldaketaren barruan gehien azaltzen diren gaiak edo dira alde batetik temperaturaren igoera. Hemen duzue 1989an Mahal eta beste ikerlari batzuk argitaratu zuten irudi bat. Irudi honetan ikusten da, azken 1000 urtetan, temperaturaren anomaliak beheranzko joera izan duela, 1000. urtetik 1900 arte behintzat, eta 1900etik 2000 bitartean, sekulako gorakada izan zuen, 1988an neurtu ziren 1000 urte hauetako temperaturarik altuenak, eta 1990ko hamarkada izan zen, hamarkadarik beroena, edo anomalia positiboena izan zuena. Beste aldaketa klimatikoari loturiko beste gai bat, itsasoaren mailaren igoera da, hemen dituzue Santander eta Bigoko portuetako datuak, 1900 eta 45 eta 2000 urteen bitarte horretan, 10-15 zentimetroko igoera izan du itsasoaren mailak datu horien arabera. Hitzaldi honen helburua beraz, izango da Euskal Autonomia Erkidegoko itsasertzeko eta estuarioetako sustratu biguneko makroorganikoen komunitateen banaketan ingurumen eta klima faktoreek eta faktore antropikoek izan dezaketen eragina zehaztea. Horretan saiatuko gara. Erabili diren datuak itsasondoko datuei dagokienez, sedimentu eta makroorganikoei dagokienez, Euskal Autonomia Erkidegoko trantsizioko uren eta itsasertzeko uren egoera ekologikoaren jarraipena egiteko sareko datuak erabili ditugu. 19 lagintze puntu daude itsasertzean eta 32 lagintze puntu estuarioetan banatuta. Jarraipen sarea 1985 urtean jarri zen abian, eta bentosa lagintzen da neguan, urtean behin eta neguan. Lagingeta horretan hartzen ditugu sedimentu laginak, eta sedimentu lagin horien gainean aztertzen ditugu granulometria, materia organikoa, R2 potentziala, eta gero poluitzaileak metalak eta poluitzaile organikoak, besteak beste. Eta parte hartzen dira makroornogaben laginak. Makroornogaben lagin horiekin identifikatzen dira ze espezie agertzen diren, zenbatzen dira, pisua kalkulatzen da, eta datu horiekin kalkulatzen ditugu bai egitura parametroak alde batetik, eta bestalde kalitatea edo neurtzen duen hanbi indizea. Sare hau finantzatzen du ur agentziak.
ingurumen eta klima faktorei dagokienez, datuak iturri desberdinetatik hartu ditugu. Alde batetik, itsasoko azaleko temperatura Donostiako datuak dira, akuariumek egunero hartzen ditu. Eguzki orduak Donostian neurtuta daude baita, Igeldoko behatokian, AEMET-ek eramaten duen behatokian. Hilabeteroko datuak dira, haize geostrofikoa Atlantikoan, hor dauden 3 erakunde horiek argitaratzen dituzte, 6 orduro. NAO da Ipar Atlantikoko oszilazioaren indizea eta EA Atlantikoko ekialdeko indizea. Datu horiek Ipar Atlantikoko datuak dira eta webgunetatik aterata daude, hilabeteroko datuak. Eta gero ibai desberdinen emariak. Hartu ditugu Gipuzkoa eta Bizkaiako ibaien emariak, Gipuzkoa eta Bizkaiko foru aldunditik. Bestalde hartu ditugu Giron eta Adur estuariotako emariak, Bordeleko portu agintaritzatik eta hidrodatu basetik. Datu horiek hartu ditugu, horiek direlako Bizkaiko golkoan garrantzi gehien duten ibaiak, ur gehien, emari gehien duten ibaiak. Eta bestalde plubiositatea, Gipuzkoarako datuak bezala erabili dugu Donostian Igeldoko behatokikoa, eta Bizkaiarako erabili dugu sondikako datuak, horko behatokia ere AEMET-ek eramaten ditu. Azken datu hauek, ibaien emariak eta plubiositatea, eguneroko datuak dira. Parametro guzti horiek, datu guzti horiek, 3 talde handitan banatu ditugu, alde batetik datu biotikoak, espezieak, beraien zenbatekoak, biomasak, aberastasuna, dibertsitatea, hanbi-indizea, eta bestalde gainerako parametroak, alde batetik, sedimentuaren parametro fisiko-kimikoak, eta horiek aldi berean bitan banatu ditugu, sedimentuaren parametro orokorrak, granulometria, materia organikoa, karbono eta nitrogen organiko partikulatuak, bien arteko erlazioa, R2 potentziala, eta bestalde aldagai antropiko bezala izendatu ditugunak, metalastunen konzentrazioak, poluitzaile organikoenak, eta hemen sartu dugu baita ondoko ur-geruzako oxigeno maila. Berez, parametro orokor bezala harliteke, baina gizakiak eragin handia izan dezake neurri horretan, eta horregatik erabaki dugu aldagai antropiko bezala sartzea. Eta gero, azken bloke bezala, ingurumen edo klima aldagaiak, eta sartu ditugu, turbulentzia, zaleratzea, eguzki orduak, lehen esan ditudan 2 indize horiek, EA eta NAO, itsaso azaleko temperatura, bai urteko batazbestekoa eta baita urtaro bakoitzekoa, estuarioen emariak eta plubiositatea. Datu guzti horiekin, maitzetara pasatuko naiz, itsasertzetik hasiko naiz, baina bai itsasertzen eta bai estuarioetan, datu guzti horiekin egin ditugu korrespondentziazko analisi kanonikoak. Kasu bakoitzerako, erakutsiko dizuet horrelako irudi bat, irudi horretan ikusi dezakezue. Alde batetik, gorriz, ordenazioan eragin gehien izan duten espeziak. Sartu ditut, eragin gehien izan dutena bakarrik, bestela ez ditzak ezer ikusiko. Horlegiz, ordenazio horretan esangarriak izan diren aldagai fisiko-kimikoak, bai sedimentuaren parametro orokorrak, bai aldagai antropikoak eta bai klima eta ingurumen faktoreak. Bestalde, grisez daude ordenazio horretan ondoen egokitzen diren laginak, ez da gitortik ondo ikusten dituzuen, oso txikiz jarri behar izan ditut, bestela etzen ezer ikusiko. Eta beltzez daude ordenazio horretan nola egokitzen diren aldagai biotikoak. Beraz, itsasertzerako, aipatzekoak diren gauza pare bat, badago espezie talde handi bat, hemen dituzuen hauek dira. Talde hortako espezietako batzuk behintzat anfiura komunitateako espezie ohikoak dira, Anfarete finmartxika, Tiasidae familiakoak, Prionospio generoko espeziak, eta komunitate hori agertzen da 350-450 metro inguruko sakoneratan. Eta ikusten baduzue, hemen grisez, espezie horietatik gertu dauden laginak, dira LRF-10 lagintze puntukoak, eta lagintze puntu hori dago kokatuta 100 metroko sakoneran, Pasaia aurrean gutxi gora bera.
talde horrekin korrelazionatzen dute neguko NAO indizeak eta artsenikoak. Eta talde horrei egokitzen zaizkio baita dibertsitate eta ekitabilitate balio altuak. Badago aipatzekoa den beste talde bat, hemen, bi espezie ditugu hor, Capitella capitata eta Malacoceros fuliginosus, bi poliketo dira, eta biak ere nolabaiteko asaldadura baten adierazle dira. Eta hor agertzen diren lagin horiek guztiak daude hartuta L-20 lagintze puntuan. Lagintze puntu hori dago Donostian eta Monpasen, eta Monpaseko dibiltzaileak isuriak egiten zituen inguruan. Ez da hortik ikusten duzuen, baina lagin guztiak dira 2001 urtea baino zaharragoak. 2001 urtera arte, izan ere Donostialdeko hondakin guztiak dibiltzaile horretatik botatzen ziren, gero 2001an urpeko isurbidea jarri zen eta urrundu zen da hortik aurrerako laginak dagoeneko ez dira talde honetan azaltzen. Eta talde horrei lotuta ikusten ditugu Urumea ibaiaren emaria handia, karbon organiko partikulatuaren kontzentrazio handia sedimentuan, eta hanbi eta dentsitate balio handiak. Biak ere adierazten dute nolabaiteko asaldadura dagoela. Honelako irudiak egin eta gero, egin duguna da, ikusi irudi hauek zenbaterainoko, azterketa honek zenbaterainoko bariantza, espezien zenbaterainoko bariantza azaltzen duen, eta erabili dugu gero bariantzaren partizioa izeneko teknika ikusteko, lehen adirazi dizkitzuedan aldagaien bloke horietako bakoitzak zenbaterako pisua duen bariantza horren esplikazioan edo. Ikusten duguna da urdinez jarri ditut aldagai ingurumen eta klima aldagaiak. Horlegiz daude sedimentuaren parametro orokorrak eta gorriz faktore antropikoak. Eta kanpoan jarri dudan ehuneko hori, lauki itxurian jarri dudan ehuneko hori da, zenbat gelditu den, zenbat bariantza gelditu den azaldu gabe. Itxasertzeari dagokionez, azaltzea lortu dugun bariantzaren zatia ehuneko 33 ingurukoa da. Ez dirudi asko, baina mota honetako analisi batean asko da, kontuan izanik gainera, kasu honetan 12 urtetako datuak daudela, 19 lagintze puntutakoak, ia 300 espezie sartu dira, orduan nahikoa da. Ehuneko 33 hori osatzeko, aldagai klimatikoek ia ehuneko 18 azaltzen dute, bariantzaren ia ehuneko 18. Aldagai klimatikoek eurek bakarrik, beste aldagaiekiko elkarrekintza kontutan hartu gabe. Elkarrekintza, hemen daukazue ilunago, hauek dira elkarrekintzak. Bestalde, sedimentuaren parametro orokorrek ehuneko 6 bakarrik azaltzen dute, eta faktore antropikoek ehuneko 4 eskaz. Horietako bakoitzan sartzen bagara, parametro orokorrei dagokienez, ehuneko 6 horretatik, erdia baino gehiago sedimentuaren granulometriak azaltzen du. Eta esangarriak diren parametro horien artean, aztertu dugun denbora tartean joera esangarria duen bakarran hidrogeno organiko partikulatua da. Eta beherazko joera azaltzen du. Guk uste dugu hori dela batez ere ibaietan eta hartu diren politikak, ingurumena babesteko hartu diren politiken ondorio, araztegiak egin dira, isurketak murriztu dira, eta guzti horren ondorio izan daitekela, uste dugu. Aldagai antropiko dagokienez, gorezko joera azaltzen dute artsenikoak, kromoak eta manganesoak. Baina, hemen adibidea jarri dizuet, artsenikoaren adibidea jarri dizuet, ikusten badezue, hasieran gorakada handia izan zuen, baina 2000-2001 urteaz gero berakada bat hasten da. Uste dugu hori ere dagoela, lehen esan dizuedan, politika horiei lotuta, ingurumena besteko politika horiei lotuta dagoela, egin direlako isuriak eta murriztu egin direlako. Azkenik, ingurumen eta klima aldagaiei dagokienez, ibaien emariek, lehen esan dudan, ehuneko 17 horren erdia azaltzen dute, eta joera esangarria duten bakarrak Oiartzun eta Giron estuarioen emariak dira. Hemen adibidea jarri dizuet, Giron estuarioaren emaria aztertu dugun denbora tartean, eta ikusten da berakada esangarria duela. Estuarioi dagokienez,
estuarioak egin ditugu banatu eta estuario bakoitza bere aldetik aztertu dugu. Batez ere, estuarioen artean alde handiak daudelako, bai morfologian, bai estuario bakoitzean dugun ditugun arazoetan, eta denak nahastea ez zitzaigun egokia iruditzen. Oiartzun estuarioari dagokionez, ikusten ditugu alde batetik hemen espezie batzuk, daudela lotuak eoi hogei langintze puntura, langintze puntu hori dago estuarioaren kanpokaldean, eta ikusten dugu inguru horretan aberastasuna nahiko handia dela. Esan dizuen bezala, estuarioaren kanpokaldean dago, bokaletik oso gertu, langintze puntu hori, eta itsasoaren eragina handia du. Eta ez du estuarioen barnekaldean, ez ditu estuarioen barnekaldean ditugun arazo berdinak. Leku hori nahiko garbia da. Bestalde hemen ikusten dugu, kapitela, kapita eta espezia, eoi 15, eoi 10 langintze puntuen inguruan, eoi 15 langintze puntua Herrerakaian dago, ezagutzen duzuenok, badakizu ez itxura duen, itsasondoak estuariaren ondoa nahiko asaldura handia du, eta eoi 10 langintze puntua dago Lezo parean, hori ere nahiko barnekaldean, eta leku horietan daude hanbi eta dentsitate balio handiak, eta materia organikoa ere nahiko balio handiak daude. Hemen ikusi duguna da, hemen harritzeko puntu bat, faktore antropikoek ez dugula lortu bariantzarik azaltzea. Espero genuen zeozer azaltzea, baina ez dugu lortu. Seguru asko, edo nire ustez, izan daiteke bi muturretan ditugulako lagintze puntuak, alde batetik leku garbi bat, bestetik bi lagintze puntu nahiko asaldura larria dutenak, eta tarteko balioak faltako litzaizkiguke. Eta azaltzea lortu duguna, 40%, 20% faktore klimatikoei zor zaie, eta 17% sedimentuaren parametruei. Parametro orokorrei dagokienez, eragina komunitateen banaketan eragina dutenak, edo espezien banaketan eragina dutenak, materia organikoaren edukia eta karbono eta nitrogen organiko partikulatuen arteko erlazioak dira. Eta biek ere, hemen ikusten duzuenez, aztertu dugun denbora tartean, berantzko joera azaltzen dute. Lehen esan duen bezala, aldagai antropikoak ez dute eraginik, baina materia organikoaren edukia eta karbono-nitrogeno erlazio hori berez argenezake alde batetik aldagai antropiko bezala. Beraz, hor badago nolabaiteko nahaste bat edo egon daiteke. Ingurumen eta klima aldagaiei dagokienez, esangarria den aldagai bakarra Oiartzun ibaiaren emaria da. Eta lehen esan dizuedan bezala, aztertutako denbora tarte honetan, berantzko joera esangarria du. Urola estuarioari dagokionez, bariantzaren 45% azaltzea lortu dugu. Ia 27% azaltzen dute sedimentuaren parametru orokorrek, 4% bakarrik aldagai klimatikoek, eta 11% pasatxo faktore antropikoek. Parametro orokorrei dagokienez, komunitateen banaketan eragina dutenak, karbono eta nitrogen organiko partikulatua eta euren arteko elkarrekintza izan dira. Goranzko joera du nitrogen organiko partikulatuak, eta aldiz, beheranzkoak karbono eta nitrogenoaren arteko erlazioak. Aldagai antropikoi dagokionez, esangarriak diren aldagai bakarrak, nikelaren kontzentrazioa eta oxigenoaren asetasun maila dira. Baina ez batak eta ez besteak, aztertu dugun denbora tartean behintzat, ez dute inolako joera garbirik. Azkenik, ingurumen eta klima aldagai dagokienez, esangarria den aldagai bakarra urteko EA indizea da, baina honek ere ez du inolako joerarik aztertu dugun denbora tartean. Nerbioi estuarioari dagokionez, nerbioi estuarioa bi urmasatan banaturi dago, alde batetik kanpokaldea eta bestetik barnekaldea, muga Bizkaiko zubian dago. Banaketa hori da
kanpokaldeak eta barnekaldeak arazo erabat desberdina dituztelako, morfologia erabat desberdina, kanpokaldean itsasoaren eragina oso handia da, 20-30 metro inguruko sakonerak daude, eta hor dagoen arazoa edo hor dagoen arazo bakarra, arazo esatea baldin dago, izango litzake portua bera, portua. Barnekaldean aldiz, historikoki egon dira isuriak, sakonera txikiagoa da, eta hor asaldura maila handiagoa da. Nerbioi barnealdeko ur-masan ikusi duguna da, faktore sedimentuaren parametro orokorrek 122 azaltzen dutela, eure bakarrik, eta faktore antropikoek ia 119, eta bien arteko elkarrekintza oso handia dela, 130 ingurukoa. Faktore klimatikoak aldiz 104 bakarrik azaltzen dute, bariantzaren 104. Parametro orokorren inguruan, komunitateen eragina dutenak dira legarraren edukia, karbono eta nitrogenoaren arteko erlazioa eta sakonera, baina ez dute inolako joerarik azaltzen aztertu dugun epean. Aldagain antropikoi dagokienez, komunitateetan eragina dutenak, DDT-ak eta merkurioaren kontzentrazioak dira alde batetik, eta disolbatutako oxigenoaren maila bestetik. Eta disolbatutako oxigenoaren mailak, goiko irudian ikusten duzuenez, gorantzko joera du aztertu dugun epean. Hau espero genuen, dagoeneko 2006an argitaratu genuen Marine Ecology Progress Series aldizkarian artikulu bat, honi buruz, non ikusten genuen Nerbioi baiaren itsasadarren isuriak eta kentzeko hartu ziren neurri desberdinek, araztegia egiteak, eragin handia izan zutela, batez ere oxigeno maila asko emendatu zela, eta horren ondorioz, komunitate bentikoen nolabaiteko leheneratzea ematen ari zela, prozesu hori ematen ari zela. Azkenik, ingurumen eta klima aldagaiei dagokienez, eraginik duen bakarra, urteko ea da, baina aurreko kasuan esan dizuedanez, urolaren kasuan, ez du inolako joerarik azaltzen aztertu dugun denbora tartean. Lehen ez dizuet esan, hemen 3 estuario azaldu dizkitzuet, 3 estuario hauek dira aldagai klimatikoek nolabaiteko aldagai klimatikoen eragina neurtu ahal izan dugun estuario bakarrak, gainerako guztietan faktore antropikoak edo sedimentuaren parametro orokorrak bakarrik ziren esangarriak, eta horregatik azaldu dizkitzuet 3 estuario hauek bakarrik. Bukatzeko, ondorioak, itsasertzari dagokionez, esan beharra daukagu, sustratu duguneko makroornogaben banaketan, faktore klimatikoek, aldagai klimatikoak direla eragile nagusiak. Ahaztu gabe, 160, oraindik azaldu gabe gelditu zaigula, bariantzaren 160. Eta azterketa honetarako hartu den denbora tartean, Giron eta Oiartzun estuarioen emariak direla joera azaldu dute bakarrak, eta beranzko joera dute. Estuarioen inguruan, guztiz kontrakoa gertatzen da, aldagai klimatikoek ez dute eragin esangarririk kasu gehienetan, eta eraginik duten kasu bakarretan, Oiartzun, Urola eta Nerbioien. Oiartzun ibaiaren kasuan, ibaiaren beraren emaria da esangarria den faktore bakarra, eta benazko joera du aztertu den denbora tartean. Eta Urola eta Nerbioi ibaien estuarioetan aldiz, urteko ea da eragin esangarria duen bakarra, baina ez du inolako joerarik azaltzen aztertu dugun denbora tartean. Eta horixe da dena. Eskerrik asko denoi. Eskerrik asko inigo, inor badu galderarik, iruzkinek. Bueno, oso interesgarriak ezagutzen lana, baina bakarrik galdera bat, pizkat aldagaien zailkapena iruditu zait pizkat niri, bueno,
sorprendente, ezta? Zergatik orokorrak esaterako materia organikoa, kutsadura organikoa ere, batez ere gure estuariotan osoikoa da, eta da, bueno, azken finean, giza jardueren ondorio bat, ezta? Zergatik sailkapen horik ezi orokorrak eta antropikoak esaterako bakarrik, pues metal astunak edo beste sustantzia batzuk hor kimikoak hor kutsatzaile toksikoa, baina zergatik bereizketa hori, ze azken finean ere materia organikoa da giza jardueren adierazle gure estuarioetan. Ibai Zabalneroiko estuario bertan ere, plan jarri zen martxan saneamendu planen hori, materia organikoaren jitspena, normala izan da, ze araztegiaren funtzionamenduarekin eta isurketa zuzenak eta hori eragin dute hor materia organikoaren jeitziera. Orduan ikuspuntu horretatik, iruditzen zait, askotan hor materia organikoarekin erlazionatuta agertzen denean hor aldakortasuna komunitatean hor ere eragin antropiko bat dagola. Bai, arrazoi oso daukazu. Egin zaitekeen bi eratara. Egia da, materia organikoaren gainean eragin antropikoa oso handia dela, batez ere estuarioetan, ez horren beste behar bada itxasertzean, ez bada leku konkretu batzuetan, lehen esan dudan bezala, Monpaseko odi biltzailearen biltzailetik gertu, edo orain Urpeko isurbidean, edo estuario handienetatik gertu, leku horietan ez bada, itxasertzean, egia esan materia organikoa seguru asko, erabat naturala izango da eta bertakoa. Estuarioetan aldiz, gizakiaren eragina oso handia da. Bi eratara egin ziteken. Dena den, azaldu izkitzu edan, adibide hauetan behintzat, materia organikoa ez zaigu esangarri bezala agertu. Bai karbon organiko partikulatua edo nitrogen organiko partikulatua, kasu batzutan, kasu horietan ere berdina gertatzen da. Bai, erlazionatu eta karbono nitrogeno bai dinoze batzutan erabiltzen da, hain zuzen indikatzaile gisa. Karbono nitrogeno erlazioa kutsadura adierazteko. Bai, gauza bera da, bai. Egin ziteken bi eratara, bai. Hor behar bada, hor egongo dira, eguneko batzu, borobil batetik bestera pasatu beharko dutenak.